Zer izango zen ezer ezetik abiatu ginenean, mendialdea herri osatan, Trebiñuko bazterrean. Lotxagabe eta ausart zirenak, erdaldun astapenean, zuloa eginez Patrikan eta izerdia azalean. Zenbat histori txoro joan den lekukoaren barnean. Eko aizea izan daiteke honen errudun gurean. Metro askoko kilometroak edukiaren bidean. Barraskiloak eganda biltzan, korrika datorrenean. Sakana naize biziak auspo, eman dio lautadari. Atxeterik gabe korrikan, gure hankak dira ari. Aritz pagoak biluzik baina, elorriak ameslari. Ez dio dolki bolur patata, matxoli batagari. Nafar ertzetik herri osara, arkaitz artean kantari. Urizarretik sistoleta, diastoleako pari. Trebiñona gurregin ondoren, irribartxu egunari. Ea odola iristen zaion, Arabako bihotzari. Euskal Herrian euskaraz.